gaur Iruñeko Laba espazioan bildu gara, bertan egitarauaren, Gazteon Eskutikeko kartelaren eta egitarauaren berriak emateko, baita ekimenaren filosofia elkartzeko ere, eta filosofiarekin batera azaldu ditugu bai zein hitzaldi eta ze eduki landuko diren, eta baita ere kontzertuen primiziak edo eman ditugu. Udaberriko ekimena izaten da, edo Gazteon Eskutik izaten da gazte independentistontzako topagunea, beti ere testuinguruarekin loturik egoten da, Euskal Herrian dagoen agenda politikoarekin, testuinguru globalean ere dauden elementu desberdinekin eta orokorrean gazteoi eragiten diguten gai horiekin, eta helburua beti izaten da gazteok horiei gure begiradatik begiratzea eta gure erantzunak ematea. Beraz, aurten ere Gazteon Eskutikera helburu horrekin goaz, eta aurten uste dugu beharrezkoa dela Euskal Herrian ematera goazen jauzia hitz egitea. Jauzia hitz egiten dugunean ari gara nazio bezala, nazio bulkada baten berpizteaz, eta uste dugu, beraz, Udaberriko ekimenak honi erantzun behar diola, baina uste dugu hau bai orokorrean gertatzen ari den zerbait dela, eta ikusi besterik ez dago ikasturte honetan ere gazte mailan egon diren mobilizazio desberdinak, bai irailean Donostian milaka gazte elkartu izana, urriaren 12an Tafallan egindako mobilizazio jendetsua, eta orokorrean ikusten ari gara badagoela horretara bideratutako giro bat. Orduan, aurtengo Udaberriko ekimenean ere hori izango da helburua, jauzi hori emateko indarrak hartzera goaz Berriozarrera, eta beraz Berriozar gazte independentiston topagune bihurtuko dugu. Gaur aurkezpenarekin batera kartela atera dugu, Laizter Ernairen Instagram kanalean izango duzue, eta bai sarrerak erosteko baita hitzaldien xehetasunak eta informazio guztia izateko ere ernai.eus webgunean izango duzue, eta bertatik ere sarrerak erosi ahal izango dira.